Orain dela urtebete inguru, mahai honetan bertan akordio horren alde agertu zen alkate hau, uholdeen aurkako goberaren proiektuaren 3. faseari zegozkion lanak egikaritzeko errekaganeko pabelloiak ez eraistea planteatzen zuen uraren proposamen tekniko aukeratzeko gure erabakiaren berri emateko egin zen agerraldian. Desadostasunei eta gatazkei irtenbidea emateko alkatearen eta haren gobernu taldearen formula elkarrizketa eta akordioaren alde apostu egitea zela adierazi nuen agerraldi horretan. Apostu hori gobernu honen denaren parte zela saldu nuen eta beraz horixe izango zela gazteen kolektibo honen egoeraren aurrean ere hartzera gindoa zen bidea. Izan ere, orduan esan nuen bezala, eta berretzi egiten dut orain, ezberdinen arteko adostasunak bilatzen ditugu, gure udalerrian elkar bizitza hobetuko duten elkar ulertzeko eta elkarlanerako formulak biltzeko aukera emango diguten adostasunak.